Artlist.io. Justify the motion, loving this devotion. Live it up, sweet emotion. Every time, every night, you and I on a roll. Switch it up, where I'm going. Music licensing reimagined. Sometimes know the right way to go. I'm on the road, it's my time, taking control of my life. I want to run the red lights, I've got to run this show. You always take me so high, you always make the highlights. I love the way we vibe, you're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet, you got what I need. Sipping on the potion, all that good Artlist.io. just my kind of heat. Keep it on repeat. Justify the motion, loving is devotion. Ooh, that sugar. Music licensing reimagined. Action. Make a move, baby, you got nothing to lose. Give me that good reaction. Gonna make it right, little like an offer I can't refuse. I'm on the road, it's my time, taking control of my life. I want to run the red lights, I've got to run this show. You always take me so high, you always make the highlights. I love the way we Artlist.io. vibe, you're like a center.
Bueno, amenga barri dobe, kadetien finala ikusiko dugu oingo honetan. Eta, bueno, oingoen mintzalagunekiko tena da, Feliz Larrena, txatobulu. Atzalde honen hoi, Atzalde hon bai. eta gorantzixak kanpun da nahi, hainbeste denpora ikusi barik, posten da hemen, egotia zuekin. Bueno, gaur ze partido modu ikusiko dugule pentsa oso. Dana modu, nipetzu borrokatute. Erreza hemen ez da partidorik. Bai, atzin jotzaile gogorbi, eskumiaz batez be, bisek di eskumetisek, eta gaur hortxe hongo da joku, ez da? Ia atzin zein domineten da ben? Bai, izan leike, bai. Bediaga be asko mejora dau, pelotarixe da, errebez hona dauke, errez botaten da atzera. Erne egon bida horre, rebotetan da. Bueno, ikusiko, a ber. Ungoa ikusten da, holan asmauko apurka-apurke. Bai, normalin dolan izan da, ez da? Bai, kolorau guztatate, baina kontuz urduinaz. Bai, nik, bueno, izan bediaga oso ondo da bile azken aldi zen, eta bere dauken indarraz, peloti sartzen badau, ez da, Markina Xemindarrak ez da berretzeukiko partidiro gazten. Bai, gogor mototzea pelotiai. Bueno, ia, ze pelota tipo etaten da ben? Zetako da moteltxo... Toki edarra dauke, momentuz. Bai. Hone pesedi, santik esaten da dena, hartu da beti... Beti bizixena. Dano bitxen dabe barrine. Bai. Bueno, ontxe ikusik hau, ze pelota tipo eta da ben. Horik aprobo dau, bediaga sakera, eta kadetien finala hondi xai. Lehengue pasa. Hemen pasak kontau itxen di, gogorazten dutzu. Orduan, bueno, karea barruen, eta hasiera ona emondotze, tanto politxe, peloti kontuz barrun itxitxe. Ikusi, a ber, zeuen? Amatau tranquila, Amaten gozko. Holan, amatau teukez. Da oina berbain tranquila ez da entzuten ezarra. Bueno, oina hemen gorrixek ia ze pelotatan aben. Horiri bizisek guzteteako, karea gai bizisek komenijako, atzien. Hemen atzien. Eta ia ze pelota tipo etaten da. Etxato, zuke zer esango zeunke? Ez dakit, azteko jolazten da, gero ikusi, a ber. Partido zelan doien arabera, nanok parekatute da bizta. Ikusi. Baina hori ez zeutute motela ez da izango. Hori errebesaz guztate zelan jolazten da. Igual motela kalte estotzen ingo. Bedia gogor remotze. Eta kareak ezin eruen. Garra. Horra botako osko. Entzutonik. Honek urdinek esan duzunez bisepe indarra handiko mutile die. Bai. Eta pelotan indarrak garrantzia handixe ukitzen dago, ezta? Momentuz nipetzu errebesaz jolaztu. Bai. Nipetzu momentuz errebesaz jolaztu bidau.
atzeratu, alegindu zera. Rebotera altzen. Ia ba, sakie, karea sartu. Oingo nesta trebi botaten, azpiazpitxek. Bere hau. Karea. Eskerron ikututze. Motxo hori. Zubide, baina bere hau sartu. Altzau. Hori da. Horra. Karea gana pelota atxa, osa bediagak ondo rebote hau. Eta ikutu indau bediagak, tantuen gorri. Osa, partidu gorra izango dau, Bai. Ufa, Ez da bromai. hemen jagonepe 15 urteko mutile di. Bueno, 15, 16 ez? Bueno, bai. Bai, batzuk 15, bediagak 14 duk, ez? Kastia dago nio. Bai, bediagak 14, 15, aurten ingotxu. Kareagak 15 daukez, Roblesek 16 inde. Mira, kintxa bardineko. Bai. Eta bere haue, Aire hori. ba, hori gezi sartu. Horrek erregaluk azken ipagu itxen di. Hori, kintxa bardinekuk bediaga izan ezi. Bediaga da urtebete gazti haue. Ondo kendutze. Roles. Leko txarrera, ondo bere hau. Eta horik utz. Horre pasatzen di. Bai. Ja, tranquila pixkategaz jokun sartzen dine dan ape. Bedian sakie. Ondo kendute. Robles. Hori goitxi bera, bediaga sartu. Atzera gogor. Eta gora. Hori. Lau eta bi, urdinek aurretik. Bediaga sakera. Luze. Ondo kendute. Hori pelotaka edarra eta tanto. Oso ondo, horra bota bida. Horra. Amengo zera. Altxorra. Bai, hoxeatzeko, horratzen jotza itxen dugu, ezta? Bai. Handik gauza handirik ez dutzu botako. Espada jotzaile itzela. Handik gatsa da. Ea, Beñat. Mutxo hori katzeratu, Beñatek eskumeaz. Karea sartu. Barruen itxi, helduingo da, Beñat. Bai. Bi bota, ia atzera. Txarra eta tanto. Sondo. Laune markabailuen. Eta broma gitxi. Amengaz, zorion da bizo sufritzen. Zorion da bizo sufritzen gauza hemen. Bueno, zuzendu do. Bere hau. Bere hau bigarna esan bik hau.
Karea, rebotia itxitze. Ia Bediagak, moztu. Eta tanto. Oso ondo. Suerte pixka beuki dugu, esker hormi atrapotzela, ez da? Ez, nahi txibota hor, koska. Ondo. Oso ondo bota hor. Eskuz be jolazten da baki horre. Hortik petroleo betatzen dela. Ez da bote itxen. Hori. Koitxe bera, subire, bainat. Karea, goza-goztan gatu, horrek erundu txistu pelotiak. Ia, Bediaga. Bediaga, gozo-gozo. Karea, eskomiaz. Moztu. Bediaga, bipareta eta tanto. Agarra. Ez da ondo moztu Kareagak eta... Ostras. Sarraro nantzu da. Hori. Kusturiaz. Horra. Ondoa, horra bota bizu. Berba. Venga, estutze. Zazpitxe lau. Hori be, sexta barrixaz da eskapo itxotzela guantik eta ez da bile... Ez da gustora. Aire. Beste tanto ba... Zer pasten da, no? A ver... Bueno, denbora eskatu dabe. Itxori neuzu. Gorrixe denbora eskatu dabe. Eta bueno, ia zer erabaki hartzen da, momentuz gauzak ez doiz ondo. Gorrixentzat. Ostras. Hamba. Kareagan bipareta egurrera ondo bota dago, baina milimetron barrun egoten da horre kale edo bale da betxu.
Han, azkenien, ormara bastartu egako asko bere hori, eta tantue gorri. Nitzeko hor da sekretue. Eskerreko, bueno, beti goten da hor, eskerreko horma guta bida. Errebesa zatzeratu eta eskerreko horma. Hori, lehen beholan zan da, bai ez da. Beti zen da holan, edo baina. Ba, kara, asaki, bizi-bizi, kendu. Bere hau. Berandu. Hori gutz. Bai, berandu, ez dakit pintxen. Eta momentuz urdinei gauzi errez doia. Hase txesten zuen ba. Karea barruen goxo-goxo, eta tanto. Ondo markado dau, horma bisiak, eta gero barrure botado, oso ondo, primera. Bai, testo, lau botatxule, hiru egin eta bat egurrera. Bueno, bota enbida. Bai. Naben, gaina honen sasoien, ez da? Ikesteko, eta gana. Ondo. Oin bediagan utze. Gaina hau jolazia da ratxaku ebe bai, da etxozu lau tanto, da gero galdu etxozu bost, da... Bueno, partidun sartzen za. Bai, honek gorrixek hiru tanto zatzetik. Eta ia, menioetan da, beste hiru bat tanto itxotxuen segixen. Guk hori nahi? Bai. Beinatek atzera, hori. Posturi. Nahiko da. Oe, pelota hona da hori, beinatek sartu. Aire. Ondo. Nahiko da. Esker horman gora junda, 8. tantu gorrixentzat, eta bueno, apurtxu bat emozio emoteko, ba... Ni betzot, eskerrako horma rabizera botete motze, aukera gitxe daukia. Bai, hortxe jogatu bida. Gorrixeken nahi ba, ezo zerrein, esker horman jogatu bida. Binaten eskumi oso arriskutsu da. Bai, inderra da, edade honekin, ba, inderra asko egiten dago. Bueno, edo ze da dinaz, baina... Honen adinin geixa ez da. Mucho... Gora... Babetxo, Ratxako zera da, bera dominetan egon da, baina apura hogin da, eta bitxo, gora bota du. Horra, askotan atzeden batek zeitzen daben ez da. Bai. Da, bueno, argi eukiz eren bidan. Karea gazakera, bedia ikentzotzen. Estotzek endu, bedia gatzera, hori. Venga. Hori galbotik, zelo peloti sartan bediagak, eta kanpora. Baina horrek arriskuk ez dakit. Zoze diferenti egin nahi edo, da lehen esantik esan da bena, horrek eskumetik eta horrek gauzarraruok. Askotan bazaten da, sartzozu holan zera, fortzaute, bote pronto edo, bote korrido eskaz, da nahizu da maitxu da... Ja. Guztetan jakue la epika esaten da, hobeto da atzera bota, mantendu pelota jokun. Bueno, amarra markagailuen, bediaga beste aukerako bat, karea sartu, moztu, eta binateke erun, roles. Horik zubire botana izen dau, eta oso pelota ona, 11 eta 10. Hola, mida, eutzi. Lau bost tanto segixen eitxua. Bizkora eta bida, aprobetxatu dut dira. Bai, enbida, hori esku pelotan be Julian Retegi gaitxe ban. Gatu ez. Bere alde zoienin jota haringaringan saki etatera, 42 urtea ez. Bestelan errenka etorri zakera eta... Bestelan errena esana be bai. Luze... Ontxe karega itxako komeni beste pasa bat eitxi, Baina, bueno, luze eta bida, ez da txartu be.
Da falta. Hori gatxaue, hori gatxaue. Labur gatuako Bueno. ingue. Honek erregaluek. Gorritxeko itxe, 3 erregalo itxue. Bueno, partido hor da. Eta bai, partidu hor da. Pentsan bida, horrengo tanto. Baten bat izar didarrak botaten egongo da. Bereziki hemen, mikrofonokin. Nik esatzen bat, bai. Zeu etxik ibiliko ezta? Ez. Bixok. Ondoa. Pelota Horrego bida. Utsi bera. Goitxe bera. Ondo kendute eta buruz gain pasa. Oso ondo. Pelota ona ipini daukarea goinguen. Eta 12 11. Kara. Sake ona. Kendu eskero ona ja. Aire. Ez, aire. Mucho. Hobeto. Horra. Pelota gatxa hori. Mucho beñat. Buah, edarra pelotak adie. Bien dejada. Esaten damo. Eta kare gana ez da, milimetro gaitxik ez daldua. Zelan din kontuk, Bai. 13 eta 11 ipini edo 12. Horra aire eukida hori, baina, bueno, ez da sartu. Bede gazakera. Karea sartu. Epa, oso luze. Ia, bede gatu inda peloti pixkat. Bai, gatu inda peloti pixkat. Konturatu za, txato? Bai, da, rebote honek ikesten da bizun dino. Ni bezot, rebotera heldu eskero, aukera gisa. Gero, hombre, botate botatotzu, baina igual ezain luze, baina rebotera heldu mida. Ja. Hau tantu garrantzitsu da. Kareak ezin kendu, pelota gatxa. Hori soa berundau. Mediagak. Karea heldu. Heldu da. Eta mucho bainat. Aire. Aidera ailegetako bizkorri bilibizan. Eta oinguen peloti motz gatu dakue. Tantu urdin, 13. Ostras, partidua ikeixa ezigako eskatu. Ez, horra biz. Ondo. Bueno. Beda gazakera. Ondo kendute. Hori. Pelota gatxa sartu du Bediagak. Errebotera. Bera, lintzen. Bi. Errebote ona eta... Rebote darra. Baina teldu. Ai. Eta egurrera. Ufa. Ola entzun da, 14 eta 13. Hau. Tanto oso... Garrantzitsu, hau da... Garrantzitsu bixentzat. Ikusi zelako estudien, set bat irabaztie. Partio politxe doi. Bai. Ez da, hemen meritorik ez da inorik entzeik. Tanto politxek ikusitxu. Bai. Utzepe asko ez. Utz bat beste ikusi hau. Ia, kareak entotzen. Hori manez, ondo kendute. Beran biharrak ende. Aire. Ufa, pelota gatxa. Mucho hori. Hori goitxi bera. Bai kendu be. Bainat. Aurrera. Kara sartu. Hori da. Venga, hori sartu, Aire. Aire. Kareak motxien etxe, Bediagak zengo dau. Txapapera! Lehenengo zeta gorri. Atzeen eragoiez. Ontxarte.
Artlist.io. Cause I couldn't think about anything else. Oh, officer, I'll run the light. Cause I couldn't keep my hands all to myself. If it doesn't kill me, make it stronger. Music licensing reimagined. Love me like you mean it. Don't make me wait any longer. Baby, give me something, something that'll make me daydream, daydream. Go ahead and touch me, touch me. Let it linger when you leave a daydream. A daydream when you take me where I've never been before. I like you when you Artlist.io. you better like it more. Take all my attention like it's going out of style. I want my mind running wild. If it doesn't kill me, make it stronger. Better make it stronger. And love me Music licensing reimagined. mean it. Don't make me wait any longer. Baby, give me something, something that'll make me daydream, daydream. Go ahead and touch me, touch me. Let it linger when you leave a daydream. Bueno, amenga barri dobe. Karea sakera, ondo kendute. Bainat. Bainat egoitxi bera. Eta horik ezin sartu. Bate da pezurdin. Hometute da. Media gasakera. Ostras. Etxatu, oin arte ikusi hone gaitxik, moten dau, partidu oineik ez dobela erabakitxe, ez Ni mucho menos, ni mucho menos. Ere ba. Hori bigarren utze, lehen be, irute bapes hasi, ez da, dolute bapes? Lehen bai. Ez da, ja, lehenko fallo garri ginek ez dutxuen eitzen gorrizek partiduan lehenko partien. Ediaga, ondo kendute, hori, goitxi bera, bai sartu bediagak, Aire. hori Irre, ezin sartu. Tantue, urdin. Lehen beho lehen txikazia ez eta, irute bapes hondi bintzet, irute bapes, laute bapes. Eta bueno. Media saki, areak ez izartu, hori. Errebote luzie, Andoni gora. Hor da, nitzako rebotera altzen bai, aukera asko daukia. Bai. Apasen da, karea beste aukela hondiek puntxe rebotera legetako. Bueno, baina Badoi bai. hartzen pixkanaka. Eltzen da. Baina Abelot- hondiek ikusten da, berane, bueno, berane hasi zanetiz ez da, ez beran arazu edo hoxe izen da batez bezta. Bueno, ikusten Domine eta paset ezin izaten du pasau. ondino gorputze eitzen daukie, ez? Gazti die, umien gorputze edo ondino pizkatxua faltako, honek botako dabe. Bai, Antzai bez, zebetxo aldie. Han ba, hori gezi sartu. berandu. Ikusten da aldi ez da, kareak esate baterako dukez, bat 78 alturi, da 62 kilo. Eta bestetik daukau, igul, kamaraz bestaldetik ez tozu igarriko, baina bainat, bere hau daukez, bat 80 edo, da, 80 kiloko txigul. Kareaga biparet Oso ondo. edarra, eta Baina Rubi jolasten dago, Rubi jolasten dago. Bai, Rubixen. Rubixen gaina, horre, iparraldein be, horre fitxaut eta itxurian eze makina utze da. Bueno, bera ez egoti besteik ez da, Mutil galanta, bai. Izakeran be galanta, Bai. apala, eta, baina,
geu galtu gizenarren txato, beran ondun, Izan ginen guk. libre, hori bilurtu da, inda baino. Geu ja enkogitzen hasitxa. Geu ja Aspaldi. txikitzen hasitxa. Aspaldi. Zu ez dakit, ni bai. Nik onjoik mantentzot. Mantentzot edo, ez da itigul plantilla bat geixo sartut edo, baina... Bediagak, kendu... Hori. Ez hotze kenduko, Bediaga. Hori zelo peloti sartu da ben, eta tanto. Pelota katxa sartu, eta bota aldan modun, Askotan olen pasatzen da. eta tanto. Gorrixen aldea. Errabeza solastu. Zoze, peloti aldatu nahi da bela emoten dau. Ikusik hau zein da nebren intenzioia. Claro, velocidadi ipintxeko, igual, pelota motelaz edo barrixaz, hobeto. Nik usten dugu, bere hau, betxu, hori be mutil galanta da, baina bere hauke satisek entzotzen. Zaz. Aztu jate kamari aldatzi parkatu. Bueno, hemen, sakera barrido karaga. Luze. Ondo ato dau, eskapada itxen dau, eskapada indau eta... Frontizin gorutze beruz dinoso. Goruntzein dau, frontizien. Erraltzen da. Ez da jau. Eskat. Ondo botata, bizkor junda karega baina zina jau. Ez da jau, oso ondo. Ondo botata. Pelota barrixaz. Manes, zaki eta gozumin harina urten. Bale? Oin be frontizinen dau eskapadatxu, Bedia zelo peloti sartu den. Eta txapara. Urrinetik bota dau ñaku, Lehen ezagutena. Ezkenien, horra buena bota bida beste pelotazo bat. Ze beratzitxik... Beratzitxik dejada, perfecto. Zaila. Ondo urtetan botzu, bai? Bai, publiko guztako, baina normalin bestintzako izaten ditantu horrek. Hori kampeonato baten zure bikotik hona izaz, zu atzelarixe zinen, baina atzelariseke, parkatu, zure bikotik olako botako banzer. Bueno, a ver, bota enbida, ados nada, baina... Ondo kendute. Badaz, momentuk eta momentu. Baina. Kareak ebai, bainate sartu. Esker horman libroko dau. Kareak atento. Buena, oso ondo. Bediak esku-eskure. Aire, sartu bida aire. Hori. No. Bainate bigarren ondo. Aire, aurrera. Venga, kendu. Kentzera. Eta ikutu indau. Oso ondo epiritxe, eskerreko horman, oso ondo. Zeitxe bost. Bai, bost eta zei. Oso ondo holan, Venga, retransmititzen, baina, bueno, animuk emoten bebaia. Barrun daukon esango, Hoxe ba, manez da, zorionen semie eta hori nire lobie, orduan, bueno, normala. Bestik ez hartu txarrein, Eta gu komentarista imparzialak. Bueno, aldoguna. Oso ondo inbediaga, sartu da, eta... Zazpigarna urdin. Behan zaki, Hori. Beinat eskumiaz jokatzen. Aire.
Rebotera, Otavio hor. Kareak atzera. Hortxe mantendu errebesaz, guaz da itxela. Bada, kareak ez sartu. Ondo. Zortzigarrena. Eta oin atzenera jongo di. Music licensing reimagined. Hemen, pelotarixe kantxaratu di Barrido. Eta... bigarren setien Urdinek aurretik. Beñaten utze, 6 eta 8, eta txato. Bueno, Partidue, gogor. bai. Partidu politxek ikusti guzteteako, baina batzutan nahixe izaten da, partidu erretzkuti, Norberan aldera. Baina, bueno, danape hemen honek mutil oso maju dit, batak Bai, iroazi, bai. zeinbestik iroazi, Sano eta kirolari, bai. bai, hori da. Hori salto darra inde. Ja, Bediagak atzera. Horik, ezin sartu. Eskure eukidau, baina, bueno, esker hormati datorren abe beti Bai. pelotak, horren maltzurrek izen di horre pelotok. Eskumia ez dutzek entzen, satze errebesaz jolazteko. Baina, eskumia datorten bajatzu, sartu bizu eskumiaz, baina bizu errebesaz jolaztu bidau. Bediagak ondo kendu. Zelo peloti sartu den Bediagak. Mucho hori bebeste pelota gar bat. Ai, da kareaga ez da heldu ostan. Bediagak ondo lagadu barruen. Ez da minatu, ez. Hasiera bi paretin kolokaute gonda, aurrelariseko izen bierri zen, bi paretera kolokau. Eta bueno, ja, lau tantu mentajie, 6 eta 10. Bueno, lehen beholain txegi hondi, bardin hondi, 6 eta 10 da baita eta 6 hondi. Arratxu, mira, argi da. Beñatek, erun. Hori pelota gatxa, Hori zatu hori tanto izango da. Bai. Arra. Zazpigarna gorri. Baina dana dator, aurretik errebesaz bota dago, ezkerreko horman, rebote zera, eta gero hartu dago plazerrin. Karea, sakera. Bediagak. Atzera, ja, zemat urtetan da pelotek. Bediak badaki errebotera botatzen dabil. Bueno, ondo dabil gaur rebotiaz. Horra, Karea, sartu.
Paseta, ez dugu pasauko. Txo. Aire. Mucho manex. Oso ondo. Atzera ezin heldu. Lehen esaten Bueno, baina nuen. hortxe, Eta hori buruz gain pasau da. Beñaten eskumeka beharra. 11:07. Ella sakera. Buah, Oso ondo, Kaleagak erremate primera. bikaina. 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 Hobeto ezin da. Ondo maneix. Jarretxo dela. Segi, hor zauze. Ja, Kaleaga sakera. Kendu. Sake ona. Sake darra. Beñat. Beñatek. Aurrera. Egarra motze, galletazu. Horik ia kentzotzen. Bediak Ondo, ezin ondo, sartu, botekin. 9. Bai. Lortu bida bote egin deixela, bote erain. Bai, justu banketa botatze. Bai. Orain arte aire sartu dena, baina, bueno, gutxi bera botatze eta... Bai, bediaga pelotari xea. Bai. Oso ondo juntet da pelota. Urte gitxi doi gaina, zestaz. Bai. Esku pelotan ibili da beti. Baina, bueno, ikusten da, eh? Bai, ikusten da, bai. Honek, leheno partion Santi egon da komentetan. Bai. Pelotari batzuei kantxan sartu orduko jaigarritxe jakuela. Honi bai. Bediaga beti guzti bize jako. Bai. Lehenengo zagero ipintxe ban. Markina etorte zanin. Bai, zagero beti bilida aurrera atzera da... Bai, berai aurrin guztau, da aurrelari ikustau ona dala, atzin be oso ondo jogatzen dau, Han beste utz bat, bedia gana, 10-11. Txe da partidu. Hori eskumiaz guztako, baina... Hori eskumiaz guztako jolasten, Bai, esatzezu, errebesaz de... Ez da inkaso handik. Min gehiago itzen da bila errebesaz egiz esan, baina... Bueno, Ba, bisei, bainatei be bai, bere hori guztiako... baina argi eta garbi. Baina Eski eskumiaz emototze, buah, Man ez ondo, rebotera botatzen badau. ezin heldu, Baina ondo, lehen esan ondo. dugune, hau ise faltako. Egarra motze. Katxa! Egarra motze. Eta tanto, 11 Oso ondo. markagailoen. Igual konfundidote nabil, eskumiaz jolastu bidau. Igual konfundidote nabil, eskumiaz jolastu bidau. Bai. Txitxake botado. Bueno. Bixek, oina remontadarra bota dabe, baina, hemen, Lehen beha... arrainan berrun salduko ben, ze hemen, ez? Lehen beha, atzetik aurrera etorri. Marginarra Bai, eta... bai. Bueno, a ber, jauin. Baina oztauztan irabazia, ez Bai, da gune, Edo zeinik irabazia. bai, hemen edo zeinek irabazileik, hau luzia. Hori gedarra, bainat. Ufa, hori gezin sartu. 12-11 atzetik. Markina xemeindarrak. Ei! Kambixo. Ia, bediaga, sakera, bediaga, ia, zela osakiek, kendu, luze. Oin, bigarren sakie beti be... Bigarren saki beti be gatxo bizen da kentzen, ia kareak aprobetxetako aukerie baliatzen da ben. Eta motx, momento txarrien, 12. Lehen alrebez, lehen kareak indau bardinen. Bai. Jundi 12-11 pestot. Orduan hirugarren zetara doia, hau. Zerien izan guztau, komentarizu, Ze, akabetin egin duzu edo? Juten baga, ondo, Amina salbun, lurda araine izeba eta amama be. Horre, peizarri da, rabotatu txue partidu askotan. Beriak atzera, hori. Aire sartu dira hori. Horik, pelota gatxa. Beñate sartu, ze sartu da ben. Eta oin horintzat gatxa. Eta gora. Horin pelotazue gora. Aire, alegin du bida aire sartzen. 13 eta 12. Ba, lehengo bideo hori, baina papelak aldatute. Bai.
13 egin dabe, gero? Bardi? Bai, 13 egin dabe, bai. gero 14 eta 13 eta 15 13. Hori da. Hau letxe da, ena sakorretan ze bazkaldu goten, eta bedia zakie, hori eskumeaz barrido, Zabala gota. Beita, tanto. Etxe, odarra. tanto edarra, 13 markagailuen, epa, ui, hemen despiste ukiot, zakie, Kara, sakera. Ea maneix. Pasa. Pasa. Laugarrena. Bueno, baina ondo, sake luzea eta Bai. bida. Sake luzea eta bida. Sakik, biseke be ondo da bizetaten, eh? Bai. Bai, ez da... Bai, luze bereziki aukera handirik ez dauki. dominetako. Zageru 11 hartu edo 13, ez da barine. Kendu. Oso ondo, Sake oso ona. ondo. Oina airetu bau bida. Aire maneix. Ufa, tantu, 14 urdin. Eta ia. Lehenko bide bardinetik, baina alrebez, esan duguna. Ia gorrixek, gerra gitxo modu kaidin. Bediagak, bediagak lau pasaduk. Bai. Bediagan azkenen gozaki ondo bidien. Zake. Gozo. Eta ahora amagos da mairu. Irugarren zitera doiez. Hirugarren zetera. Atzentxu bat hartu dau. I wanna crush my car tonight, Artlist.io. 'cause I couldn't think about anything else. Oh, officer, I'll run the light, 'cause I couldn't keep my hands all to myself. If it doesn't kill me, make it strong. Music licensing reimagined. Love me like you mean it. Don't make me wait any longer. Baby, give me something that'll make me daydream. Go ahead and touch me. Let it linger when you leave a daydream. A daydream when you take me where I've never been before. I like you when you Artlist.io. you better like it more. Take all my attention like it's going out of style. I want my Bueno, sake urdin urten dau. Eta, bueno, ontsi ikusik hau. Ia, hirugarren zeta, hasiera ona emoti garrantzitsua da, oin arte gorrixak zet bisei hasiera txarra emotzea. Eta hemen despisteten badi, bostera tita baten heltzen da lehenengo tantu gehitxo txuna, eta, bueno, Belauna, dana, errixe. hori pelota zogarra. Ia, bediaga kondo rebote hau, karega heldu ez. Hori leku gatxera. Baina, ia rebote gatxa izango dau. Karea barru oztazten. Estropezo egin dabe. Bediaga, Aire, hori aire. eskure. Hori. Bixen tartera. Eta bainatek ezin sartu. Ondo hori. Horra, Bat erdire, eta bapez. Eskumia zer dire. Venga. Bueno. Egin gorrixek euren peloti hartu dabe.
Ia, Segi, zure jokun. Venga. ia, saki kentzi oso garrantzitsu izango da. Ia, luze. Ez hotzek kendu. Bediagak leko txarrien peloti bine. Hori, erun gozo. Eta pelota gatxa. Beñate sartu. Aire. Ia, hori. Beñate eskumaz. Aire. Eta goingu ezin izan dago hori gero. Bana markagailuen. Hemen partidu puri zen. Bueno, ez duzu ikusi Bisotzeko ez emoteko ze izan da, sintrona edo... Ez dakit, bisotza potente eukitzi izango da. Ia, bedia, sakera. Ondo kendu. Hori. Eskapo hitze pixkat. Aire. Beñatek, goitxi bera. Manexek, atzera ezin kendu. Lagin. Aire, atzare. Mucho hori. Beñatek ondo eskatu teldu. Mucho Manex. Hori da. Mucho. Eta tantu egorri zelako peloti egota den Manexek. Ostan izan da eskerren. Bai, ona izan da. Arraro bentzagat, Egin dau raro den dinot peloti, Bai. Front izen, dinot, ez dut ezaten. Bai, izelike bai. Edo koskorrasko zera, emotze. Bai. Bueno, bitxe bat, horrexek aurretik. Garrantzitsue, saki kentzia. Ez hotzek kendu. Errebotera. Eskure gatuako, ez batak ez bestik. Zelan din kontuek. Erreboti ez da izen ona, erdire junda, baina jagixe hitze bediagai eta Beñatei be. Ja, presiño, ja, azkenengo tantu die. Gana balixo dau. Irute bat Markina Semindarrak aurretik. Karea gazakera. Bedia sartu, bipare eta karea gartu, moztu eta tanto! Egarra. Ai, bat, sos... Man ez dabil oso ondo. Oin behik bat. Oso ondo. Kamari preparo barik gaukiot eta... Errepikapena ezin ikusi. Ez? Ez. Baina, bueno, laute bat, gorrexe horretik. Azkenengo zatik karea gana, gauza oso ondo botiak, partido ona, oso ona. Bedia sartu. Aire. Eta tanto... Hau ez da onioik amaitxu. Ez da. Bixe da bizaki gondoetaten. Eta, bueno, garrantzitsua izango da bedia gantzat, kareagai esaki kentzien. Bai. Bueno, kareak ez dauko ja eta bierrekia. Kareak ez dauko ja eta bierrekia. Bai, hoxe bentaji duke. Azken batean hau da, kirol bakarren eta iku, sakik ez daukenik bentaji ez da. Luze, gaina... Bai. Hemen errezetia naixa izeten da beti. Bende mano ez, baina, bueno. Mano ez, peloti bizi deuen engitxia. Ja, bediagan azkenengo sakie. Azkena, eso da azkena. Ez da azkena. Hori. Ez totzek endu. Horra erdirez. Aire. Eta hori gezin gabatu pelotie. Laute iru. Bedia sakera. Karea sartu.
Eta kanpora! Mozino eixe ezin da. Laune... Edo kale edo bale indago karak, eta betxo. Laune markagailuen, eta edo ze pasolik oin. Oin bai... Maneix, bilur barik, Oso ondo. Ondo botella, venga. Bedian, azkena osakien. Hori. Bedia sartu. Oso luze. Patxarra. Eta tanto! Partidue olaintxek amaitxua. Oso ondo. Oso partido politxo izan da neure ustez, ezta? Bai, ni, bueno, bisotzaz ikusi dugu isok, baina, bueno, gazti di eta etorten, da, bueno, asko ikesteko, baina ondo. Ondo, postura ona daukie, badaki jolasten, da, bueno, prozesundaz. Politxe. Bueno, txato, oporreta, posiblez. Bueno, galdu eskero bai, Hemen, Bueno, ikusten zulio, txato eskerri asko. vale. Oin honei, emisioiai, amaieri emongo zau, eta urrengo partidureko, barridoko nahi biko sari. Bueno, agur, Ondo izen, da, ontsi arte. agur lagundanak.